Jose Maria Gerretxe, Aiora Zuleika eta Mertxe Rodríguez. Arratsaldeon. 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 Bendan guapo zarete horrela, Baita zure. Arraro egiten zaizuei horrela ikustea. Beste bi hauek etorri deola pixka mozorratuta, Bai. Pupu eta Lore. Titi asko hartu dugu eta bera Bai, zaizkigu. Eta zuena hotzak ere. Ze horre Katxiporreta, ni porros naiz! Eta ni pirik. Ni Mari Mototx. Baina zautu itxuzu ez. Esan dut hiru famatu ekarriko genituela gaur, eta hola ere nik uste dut famatua zaretela, eta gaur pixkat hori itzen dugu, ez? Pirritz Porrotz eta Mari Mototzen atzean nor dagoen, historia, zeunek histori luzea duka gainera, eta gaina urte hurreneko gaude. Bai, 30 urte pasadia, Askar esaten da, lehen aldiz margotu ginenetik. Orduan bigotea ze koloretakoa esan. Orduan, erantzun zazuzu. Oain pintatu gara daukat. Urdin duen zaio. Urdin joan zaio, hori. Bai. Hemen dauzkazue, guapo daudenean, eta hemen natural. Naturalean, al natural esaten da. Bai. Bueno, 30 urte esan du, Jose Mari, baina, honek pixkat histori zarraua badauka, ez? Ezu, paiaso mundu hontan ero lehenago ero hasi zinen, ez? Bueno, gu hirurok, lasatu gara, eta badago zerbait batzen gaituena. Bai, gurpilak dira. Michelin. Azaldu. Bai, Michelineko fabrika lasarten dago, hori bai? Hori da, azken finean, beste asko bezala, lasartear asko elkartu gaituzte gurpilek. Izan ere, gure aitak, bai, gurpilek elkartu gintuztela esaten dugu, ez? Bai, lasartoria oso herri txikia zen garai batean. Baina Michelin jarri zenean... Bai, garbitu eta hori da. 4.000 langile izatera ere iritsi izan, eta zu pentsatu, 4.000 langile, 4.000 familia... Eta herrian zema biziko ziren orduan baina. Pues horon, 22.000 biztanle, bai. Bazeuzkan, Gaur egun 18.000 ditu, baina garai hartan 4.000 langile eta pentsa, gehien txuenak etorriko zian, pues Mertxeren guraso bezala Extremadura aldetikan, baina Espainiar estatuko, beste lurraldetatik. Hor, tren geltokia zen eukaten, da horrek ez, trenak trenian hainbat etorriko zian. Eta gure aitza errezildik. Han ere baserrian zenide asko eta denentzako tokirik ez, eta orduan lanea eta amaki maitemendu zen, hori auzokoa. Eta orduan nik esatet, ni pizkat nire gurasoak aita etorkina errezildik, honen etorkina Extremaduratik, eta aiora bertakoa txiki erdikoa ingurukoa. Eta orduan gurpilek batzen gaituzte, eta gure herriaren egoera soziolinguistikoa, ez? Gure nortasuna, gure kultura, gure hizkuntza zurrupatu izan zen, ez? Oso denbora gutxin, nire aita bera ere errezildik etorri eta Michelinen euskeraz bai, baina gazteleraz etzan ondo moldatzen, frantsesa entzute zanan manduak eta karguak frantsesa zialako, gaztelera nagusiki eta euskara gutxi orduan. Orduan gure irubilbideak ezberdinak izan dira ze mailan. Nire haurtzaroa gazteleraz bizitu nuen eskolan, aizian, kaleran, lagun artean kirolean, eta 16 urtekin izena eman nuen AEKan, eta 5 urte pasan ditu AEKan alfabetatzen eta euskara ikasten. Eta magisteritza euskara zein nuen. Baina ordura arteko ibilbide guztia gazteleraz. Eta Mertxeren kasuan... Gure kasuan ikasketa guztiak erderaz, nazionaletan, eta ezin nintzen euskara ikasten 20 urtekin. Institutoan, ezagutu nitu lehenengo lagunak euskaldunak, bertan ja institutuan hainbat klasetan, elkartu ginen euskaldunak eta erdaldunak. Eta orduan kontuatu nintzen, inbiri ematen zidan pasillotan, entzutean, hor badau zeudela beraien artean euskaraz, eta nik ez nuen ezer ulertzen. Orduan, inbirian gatik eta lotzan gatik, erabaki nuen 20 urtek, da hori da. Nire gaztaroan, magisteritza egiten egin eta Lasartorian euskara taldea sortu zen. Lasartoriak berra euskaldundu dezagun euskara taldea, osea, poesia, 0. Oain dago, txakun, berbaro, alako izen politia daude, baina Lasartoriak berra euskaldundu dezagun euskara taldea. Eta aktivista ginen, txepe txeritxi gabe, soziolinguistika eta gu ginen autobusetako letrairuak euskaraz jarri berzian, kale izendegiak ere, kalle mayor, kale nagusia eta alakoak, eta ikustezan egin, ez? Eta orduan, Takolo, Agustin Mujika orduan, irakasle zeon A ereduan, eskola publikotan, eta ondela 35
urte, Lasarte horian, aurren 80% aereduan ikastezun. Unaientzat euskaratzen ez izitzen, ez etxean, eskalean, eskolan justu. Bai. Eta gu, ekintzaile Honi euskara talde potentzia emango hartan, jo, pentsatu genuen zerbait imar genuela umeentzat. Eta horregatik, hasi ginen olentzero jaialdi antolatzen. Eta ondela 35 urte, eta hor, takolo zan baserritara gitarra jotzezuna, nik olentzero nahiten nuen. Eta hola, eman genituen urte batzuk. Baina 5 urte pasa zirenean, pentsatu genuen pailazoz jaztea, ze jaialdian pizka luze jotzezun, eta arintze aldera, Manol Bietaren 5 kanta grabatu kasetar batean, gugea kasetan garaikoak. Ikastetxe guztietan banatu, dena batera ikasi, eta jaialdia deno kantatu batera, gero lentze hori putadan bat egin hor, txistorra gujan da gero hori makil basartu gitartian, da. Hola jaio ginean, egun batian, asko pentsatu gabe, tita, pailazo jantzi, traje luze batzuk egin genituen grosen, horko denda batean angelitan, eta hola egin genuen. Eta orduango borrotx eta gaur egungo porrotx? Pintura berdina zen? Lehendabiziko porrotx takolo zan. Baina nola beha gondo kantatzezun da Bea nik ez, olentzero zan. esan genuen, ezin dana da, takolo pizka, zer jo izan behar duna, gaizki kantatzen hasi, eta bestia, eta horren geho beha takolo jarrizan da ni porrotx. Eta orduan arlen genuen saio bat, gero handi 6 hilabetea berriz igual dezue, zeo zero euskaren egunean, eta egin genuen, gero zurbildi ditu ziguten, eta konturatu gabe, pues, hartu ginen amets batean, abentura batean, 30 urte iraundu duena, ez, eta hori izan zan gure hasiera, Lasarte horiari begira, euskara eta alaitasuna batuko zituen ekimen bat martxan jarriz gure herriko aurrentzat. Eta orduan, nik aur nitzela esautu nituna, akordatzen naiz euskararen aldeko 40 ordu euskaraz baietz maratoia egin zan, eta lehendabiziko egin zanean nik 11 urte nituen, eta eskatu ziguten herriko txistulari taldeari kale jiran ateratzea, eta... Hori esan behar dugu, Ni paiazotan hasi nintzenean ez neukan ikasketeik. Ez antzerki, ez dantza, ez kantu, ez zer. Baina ja, aiora, konservatorioan, musika, txistua, bestea, arte ederrak ikasi zitu. Eta fitxatu zenuen, ja, bazen ikon porroz moduan zu jarrait, zabesten be... Fitxatu ninduten, jaialdi batian egin nulako Isabel Gemioren invitazio bat. Lasartean iten dugu Euskararen maratoia. 86an lehen edizioa, geroztik beste 8 dira, 9. Eta ondela urte tardi, egin genuen, hau bizi, belarri prest, aurten, ospatukoan Euskaraldiaren oinarria izan zana, ez? Eta orduan, 40 ordu euskaraz, oin dela, 86an, guk ez genekin Lasartean zenbat euskaldun bizi ginen. Zenbatekin egin ziteken euskaraz. Eta orduan, takolori okurritu zitzaion paper batean holtza pintatu, kanpin denda bat, mikrofonua, 8 pertsona, komunare bertan da zan. 40 ordu euskaraz, goizeko 8tatik larun batean, iganden gauek amabek arte. Iotzen den bakoitzai, pegatina jarriko jau. Eta hola, pasazian, 1200 gora persona pasazian. Bai, Larun bat goizeko 8tatik. Eta jendea ditzuk ezautzen zen dutena eta jakinez euskaraz egitenak. Hori da. Orduan horre... Larun bat goizeko 8tatik, igandea gaueko amabek arte. Tartean, hori nitxistua jo, eta gero zeuden herriko pailasuak. Ikusi nituen, eta esan non, ostra, nik handietan pailazo izan nahi dut. Eta gero zer dian gauzak, elkar topatu genula. Zenbatin zenioten kastina. Ez da, kastintzaleak ez da. Nire esan dizugu, guasi ginenean, batetikan formazio klasikoa ginen. Aurpegi zuria eta beste 2 pailasoak, pizkat Biurri, pizkat Inozo, baina horrek erantzuten zion gizarte bati. Aurpegi zuria zer zan, ordena, disiplina, araua. Zer gizarte jaio ginen, Frankoren garaian, apaiza, pekatua, fabrikan aitak lanitezun, etortzen etxea eta disiplina. Orduan, aurpegi zuriak ordezkatzen zuen araua eta disiplina. Eta beste 2 pailasoa zian, umeak ikusten zuen bere gura ordezkatuta, eta gertatzen zen gauzak zian horren errepresentazioan, nola baitez.
Eta guaz eginean, pues, hola eginean, eta eskez klasikoak egiten genituen. Batzuk, pues, hortikan nun baitzetik kopiatuta, baina tarteka guk erazmatzen genituen. Orduan, takolo etortzen zen, arrauz dozena batekin da zen. Bueno, bain tortilla prestatuko dugu. Eta tortilla prestatu baino lehen, malabarismoen guat, eta zein behar dezu eta kolota. Begira, arrauz hartzen zuen, botatzen zuen gora, zartagia jatzen zuen da, etzan puskatzen. Ba, ez da puskatuta, ni botako ez zut eta, botatzen nion da, etzan puskatzen da. Igual, itezun pizkat, kontua da takolok, irekin itezun, egosi itezun, gogortu, arrautzua, eta gero rotula horrekin puntutxoa jartzen zion. Eta basekin zeintzen. Eta basekin zeintzen. Oso listoa zalakoan, oendik, behagetzekin, bazeudela, magia dendak plastikozko eta gomazko arrautzekin. Baina, bueno, gu baino listoa behintzak bazan. Zerbea hori itezun, txaloa jasotzen zitu, joaten zan, olillo bila astuta utzi zuelako, gatzen ginen beste bi paiasoak, beste 11 arrautzekin, eta haiek etzeuden gogortuta. Horren, azten ginen malabarismoa egiten da. Eta dena fuskatzen. Behin handoainen atxon bati burua jo genion. Eta, bueno, gure helburua betetzen zian, euskara eta laitasuna. Ondo pasatzen genuen, parraite genuen, baina umiak erazizian etxetan arrautza buskatzen. Hau txikitutan nahi oso. Xemanek itzein da zu lan, ezkerri honan da. Hora, batek ez bit, normalen bat lan da besteak behira izan. Venga. Baina jakiko aldo itzegin eta... Bai. Kontua da. Bale, bota. Zema, txiki... Pusketa, xerratan. Hola, xerratan. Xaflatxotan, no? Ez. Hola ninda nahikua. Bale, oso ondo. Zerrik oso. Bueno, eta orduan kontua da, pues, behin arezon ere, han lehitza onduan, arrautzan egin genuen guk ezkaduta, eta kolotorikoa, eta ume bat altxazan, joan zan korrika etxea, eta dozena bat arrautzak ditorri zitzen egun da. Be etxean bukatu genuen txuleta jaten. Baina, umiak azitzean etxeetan, pues, arrautza buskatzen. Eta kontuatu ginean, gu eredu ginela. Orduan, egiten genuenak, bazeukala islada bat, erantzun bat, beste aldean, eta orduan, euskera eta lehitasunekin bakarrik gatu bat genuen. Urtea arrautza puskatzen, bizitza urtea puskatzen pasa bat genuen. Eta pentsatu genuen, euskara eta lehtasuna posibiliziala ere, horiekin batera, baloreak lantzea. Eta orduan hasi ginean, beste gai batzu lantzen, herrigintzatik, periodikoetatik, telebistatik, ikusten genituen gaiak, bizitzen genituenak, gure zurgorrietatik pasa, eta nolabait pozik, euskeraz, zerbait didatiko eskaintzea. Eta gia esan urteek erakutsi digute eta esperientziak esan digu, edozein gai landu daitekela humoretik, ez? Humorea ez dela soilik barre algara bat edo txiste bat, baizik bizitzaren aurrean daukazun jarrera bat, eta gure kasuan afizioa ofizio bihurtuta, eta bueno, hola landu ditugu, egunerokotasunean sortzen zaizkigun, ez dezu jun behar gaiak lantzeko, ez daki nora, ez daki zer gauza raro pentsatzea, egunerokotasuneko gaiak landuta. Egunkari hartu eta horti dauden, induzuna zuek, ez? Etorkinekin, egitxun kontua, amatasuna, dena, jorratu duzu moduan. Hori da, minbizia edo... Horten nahi geha, borobilean, ez? Eta hor, bizikidetzaren inguruan, nork agintzen du, etxean, kalean, eskolan, kuadrillan, nolabait, sortzen dian eguneroko konflikto txiki horiek, nola kudeatu, eta nola borobilean eseri, pixkat, horiek konpondu alizateko, adosteko nola funtzionatu, berdintasunezko harremana sustatu, ez genero begirada batetik eta bestelako begiradetatik. Eta txikitik hasita, pues igual errazago konponduko ditugu munduan ditugun arazo potolo handi horiek, ez? Hoxe, nik hasieran hasi nintzen duela 19 bat urte, pertsonaje desberdinak egiten. Amona, Kintxo Barrilete, Izeba Maritxu, eta hainbat, eta jagatu zen maite zaitut, eta orduan egiten nun Romirena. Romi, dala egituen hizkuntzan emakumea esan nahi du. Erromen txelaz. Eta, hor sortu zen maite zaitut, eta, Romiri abesten zioten. Nere pertsonajeri. Bea hartz batekin etortzen zen Europako ekialdetik,
Anakleto aitona bizitatzera. Kati Bai, Euskartza. Kati Euskartza. Hori prentsan irakurri genuen, nola Kaleorka Hasiko elkarteak, Dana pasatu ditu ikusten. Kaleorka Hasiko elkarteak sortu zuen web orri bat, euskara, erropintxela, gaztera, itzulpenak egiteko zen. Kotxo, biga, hijituk horrei dia, euskararekin. Eta gero beste albiste bat sortu zen, hartz ama bat, iztari batek hil zuela. Eta umetxoa gatu zen, bizirik, baino iritsikote zen negura, bizikote zen, eta orduan pentsatu genuen kalderoak nola etortzeian urtero, hijituk eta hartza, eta pentsatu genuen bi historiak lotzea, hijituna eta hartzana. Eta Romi etortzen zen ekialdetik aitona bizitatzea, Katiuska bere hartzak usaitzen zuen ume txikila hartzori, eta azkenean behakin joaten zen oinen mintetara, amak irabazten zuen, behak ez zeukan umia, eta umeak irabazten zuen galdu zuen ama. Eta Romi triste gelditzen zen. Eta esan genion, lase Romi, nik maite zaitut. Eta orduan, horregatik da, rumba bat. Piskat hijitu bati eskenetako kantadalako, eta gero pues zabaldu zen da. Eta gero Marimotoz bezala meiz hasi zinen? Pues, hor, eta kolok utzi zunean taldean, Bai, guk esaten dugu desapuntatu intzala, ala esan zigun ume bate, badakite eta kolo desapuntatu inda. Egia da, irakasle eta pailazo eraberean jardutea aldi berian zaila zela eta jornada osoa iritsi zitzaiola autu egiteko unea eta bueno, seguran euskara irakasten barnetegian aritzearen aldeko autua intzun eta hala esaten dugun, ez? Takoloke garai hartan, denbora librea eta trikitixa ikasten hasi zen, eta hala esaten genuen, bai, desapuntatu inda eta trikitixa ikasten hasia. Esatako makina bat dela, taldearen sorreran, herrigintzan, gero Zaldibian ere, bai. Barnetegiak aipatu ditugu, eta barnetegia sortzen ideia ere bera ibili izan sorreran. Bai, Euskaren Maratoien ideia, berak folio batean margotuzun marrazki horretatik sortu zen, eta gaur egun ja atxonduta dago. Bai, egia da. Eta Zaldibin ere, hori ibili da, Mondeju personajeak sortu zuen festetako. Geldi egoteko ez da. Karaoke rekorra egin dute, karaoke rekorra egin dute, eta bueno, duten euskeraz, eta hortzen beha buru belarri, orduan, da ekintzaile, nekaezina, eta lasarteen oendik, lasarte horiak, oso maitea. Tanpatzen duna, eta euskaraldian hor dagoena, beti ideiak ematen, eta bizirik, ez? Gure azkenian, ez da kanpaina bat, da bizimodu bat. Eta hortan jaio ginean, hortan hasi gea, eta zorionez, herrigintzan jaio ginean bezala, amateur bezala, herrigintzan jarraitzen dugu profesional bezala, ze herrigintza iturri agortezina da. Aipatu dugu historiak atatzen ditugula bizi ditugun esperientzietatik. Eta Puputalore jaiozian ere, aiora aurdun, bi umekin aurdun jarritzalako. Eta pentsatu denuen, historia hemen dugu. Pirritz bi umekin aurdun, aiora bi umekin aurdun, Pirritz ere bi umekin aurdun. Eta hola jaiozian Puputalore adibidez, eta Irrien Lagunak proiektua. Irrien Lagunak, lehen aipatu dugu, kanpotik, interneten bidez, sare sozialak, komunikabideak, kanpoko eta beste hizkuntzetan eta balioetan sartzen zaizkigula etengabe. Eta orduan behar genuen euskaratik, guretik, gure baloretatik, sortu ez. Filtroik ezin delako jarri kanpokoari. Eta horrela jaio zen Irrien Lagunak, osasuna, natura, zientzia, kultura eta elkartasuna lantzen dituen proiektu bat. Eta Marimototzen kasuan, bera jaio zen parke batean bizizalako bere amakin. Oida, ama kontenedore batean, eta Marimotots etxetxo batean, zuaitz baten gainean. Zuaitzeko txabolan. Oida. Eta bere amazan, kalean bizi zen emakume bat. Eta historia hori asmatu genuenean handi gutxira eta zen albiste bat prensan, Bilbon kalean bizi zen pertsona bat hil zala kontenedore batea sartzen zalako lotara. Paper kontenedore batean. Berotasun bila, eta horren esan genuen, batzutan egiten duzu errealitatik ate historia, eta batzutan historia egiten duzu, eta handi gutxira errealitatean gertatzen da ez. Eta, bueno, Irrien Lagunak hortan, elkartasunaren adarrean, gure bizitzan zehar, gero eta harreman handiago izan dugu elkarte ezberdinekin. Aspano, Aspanogi, aurrin bizion elkartekin, familia eredu ezberdinekin, Ume Alaia, Dozioa, Beroa, Arrean hartutako umeen
elkartea, Agipase guraso baranduena, gehi eta lesbiaren elkartea gehitu. Gero ortea zapaten nazioartean lan egiten dutenak, Saharakoak, Etiopia, Utopia, Afrikatik umeak operatzeak hartzen dituztenak gizakien lurra. Bai, azkenean behar espezifikoagoak dituzten aurren familien elkarteak dira asko. Tauretekoekin baizatzen duten, ez? Tauretekoak izan genituen Sindrome de Tourette, afesta elkartea, fibrosi kistikoa, arnasa, sindrome de Down, garun paralisiak, denetariko elkarteak. Eta hor, azkenean irrien lagunen barruan sortu zen proiektua, baina haundin zaio elkartea, zazpikin hasi ginen, 12, 18, 22, 32 elkarte daude gaur egun, eta bizipoza elkartea sortu zen, eragile ezberdinekin euskaraz munduak guztiontzat behar lukela aldarrikatzen duen proiektua. Piskat, elkarte txiki guzti hauek lantzen dituzten baloreak zabaltzeko, izarteratzeko. Azkenean, mundu mailan full inclusion esaten zaio, eta guk hitzak zer esan nahi duen jakin gabe ere horretan gabiltza, ez? Eta pozik horretako partaide izateaz, beste hainbat eragilerekin batera. Bai, momentu honetan... Zuen aletxoa jartzen, ez? Bai. Katxiporreta, herrien lagunak, ikasi aldizkari pedagogikoa, ikastolen elkartea, hor dago AEKA, UESI, Humanidade eta Zientzia Fakultatea, beste hainbat elkarte horietakoekin, 17 bazkide, sensibilizazioa lantzen, aldan neurrian bitarteko materialak eta emozionalak eskaintzen, eta bolondresare zabal bat sortu nahian, norbanakoena eta taldeena, beste mundu bat egiteko, gertutik eta txikitik hasita eta euskaratik eskainita, ez? Eta posible dala erakutsiz. Eta, proiektu ederra, egitasmo ederrez beteta, giro ona, eta emanez eta jasoz, elkartasuna. Eta zorioneko zuek hortaz bizitatzen, gaina? Zer, txoio, ez? Bueno, 3kote, 6kote, ez da gehiago zer esan, eskerrik asko, plazerra izan da berriro hemen izatea. Iraian etorri barko zuen berriro, ze postre gabe beratu gara. Bagu guztoa etorriko gea, Katxiporreta nire bai, baina non dago nire patata tortilla? Jandu zu parat! Bai zena, beste bibotontzione jandu, eta nizez. Horre bibotea iluna badauka. Sumarik marrotzen du. Beak urteak aukeratzen ditu, nik ez. Bueno, baina hori, honek Xabier Amurizak esan zuen moduan behin, 32 urte ditut, sekula gehiago ez ditut izango hauek, eta topera bizi behar ditut, eta ero ilusioz 33 hartzeko, zerbait berria izango da, eta hori esperientzi berri bat, gogotzu hartzeko, orduan. Gu zerbait ikasi badego ospitaletan, izan da. Tristurak eta pozak goxoagoak diala beti elkarrekin partekatuta. Eta urteak betetzea garrantzitsua dela, baina abenturak bizitzea asko segillo, Bueno, irokete, abentura asko segi bizitzen, eta holako humoreekin. Eskerrik asko. Opa txorien eta gora bizipoza! Gora, Lutzi, asko maite zaituzte gu! Musu! Zureta eta Ze jatorra zarete. Bai. Politenak! Bueno, ni agurtu darrez, ze aste honetan txirrindula bihar izango dugu, ez dugu jarraituko, baina astelenean hemen gaude berriz, beraz, bakizue. Gora, Euskal Herria!